Batzuk nahiko tematu daude Arabako Errioxako kalitate eredua jasangarria izan dadin. Upategi handiek prezioak beherantz esatzatzen dituzte eta ardoen eta mahatsaren merkatua baldintzatzen dute. Ardo salmentaren prezioa konpensatzen ez denez, belaunaldi transmititu diren upategi txiki askok mahatsa egiteari eta saltzeari utzi behar izan diote. Kontseiluak lortu nahi duen eredua kantitatean oinarritzen dela erakusten duen beste adibide bat da, mahats etekiten 1900 modu orokortuan handitu dela azken mahats bilketa kanpainarako, eta berriz, ere talka egiten duela kalitatea bilatzen duen Arabako Errioxako ekoizpen ereduarekin. Ezin da pentsatu upategi handiek dakarten onura ekonomikoan bakarrik. Jatorriari heldu beharko saio berriro, izendapena kalitatea defendatzeko sortu zelako. Eta guztien aleginari esker lortu zen jatorri deitura kalifikatua izatea. Ez dezagun hori orain galdu.